Manifestazio egin dute Siemens Gamesaren Agoizko lanpostuak defenditzeko. Koronavirusa prebenitzeko Nafarroko gobernuak komunitate osoan maskarillaren erabilera erregulatuko du aste honetan. Iruñeko herri haur-eskola bultzatzeko sustengu kanpaina abian da. Nafarroko gobernuak eta hainbat gizarte entitatek lankidetza berritu dute emakumeen mutilazioa genitala prebenitzeko eta berdintasuna sustatzeko proiektua garatzeko. Zure konparsa atera lehiaketako sariak banatu zaizkie hiriko erraldoi eta buru handiekin maitemindutako 9 artistari. Larunbatean Kondestableren jauregian. Agoizko Siemens Gamesa ez itxi 100 personak manifestazio zaratatxoa egin zuten larunbat arratsaldean, Iruñako geltoki zaharretik Nafarroaren jauregiraino. Harat iritsitakoan Ainara Lizarragak hitz egin du enpresa batzordearen izenean. Langileen ustez gainera foru gobernua badu zeresana arazonetan. Haien arabera, Siemens Gamesa diru publiko asko jaso duen enpresa da eta Nafarroko gobernuak ezin du beste alde batera begiratu. Horregatik hitz hutsak alde batera uzteko eta benetako konpromisoak hartzeko galdegin diote gobernuari. Herriak uzten ari direla eta Nafarroko gobernuak kezka agertu du askotan, beraz, enpresa batzordeak uste du orain duela kezka hori benetako dela adierazteko garaia. Gamesa Agoizeko langileak gure indar guztiekin borrokatuko gara, enpresaren erabakia baliogabetzeko. Eskrupulorik gabeko enpresa zikoitz bati aurre egin behar diogu, eta horrek ez dio axola eskualde oso baten etorkizuna sakrifikatzea. Enpresak lehenago ere erakutsi du hori Nafarroan, Altsasuko, Tuterako, Imarkoaingo edo Olaztiko lantegiak itxi zituenean. Siemens Gamesak Agoitzen duen lantokia ixteko erabakia deslokalizazio hutsa eta gogorra da. Ez da galerak dituen enpresa bat. Diru asko irabazten duen eta are gehiago irabazi nahi duen enpresa bati buruz ari gara. Gure etorkizuna eta gure familiena kontutan hartu gabe. 2021ko irailera artelan karga bermatuta geneukan lantoki bat gara. Eta gure lantegia ixteko arrazoiak aitzaki hutsak dira. Gure lantokia 10 urte baino ez ditu, eta oso lantoki lehiakorra da. Produktibitate eta kalitate maila handiak ditu, eta gainera pala eredua handiagoak egiteko eta egokitzeko gaitasuna dugu. Horregatik behar dugu administrazioak Siemensen Gamesaren kontrola hartu zuenean hainbeste txalotu zituzten administrazio horiek. Gure lantokia irekita mantentzeko inplikatzea. Nafarroako gobernuak esku hartu behar du itxera saiesteko. Eta enpresa proiektu bat bilatu behar du Nafarroako eremu oso bat hiltzen ez usteko. Gure lantegiak sekulako eragina du Pirinioen aurreko eremu osoan. Itxierak nabarmen eragutuko luke Nafarroak duen despoluzazio arazoa. Etengabe entzuten ari gara agintari politikoak despopulazioarekin kezkatuta daudela. Legebiltzarrak 2020ko otsailean egin zituen gai horri buruz jardunaldiak. Bada, orain dute hori frogatzeko aukera. Diru publikoa asko jaso duen enpresa da, eta gobernuak ezin du beste alde batera begiratu. Ez dugu hitz politik eta elkartasun faltsurik nahi gure agintarien eta gure erakunden aldetik. Egitateak eta benetako konpromisoak nahi ditugu. Azkenik, eskerrak eman nahi dizkiegu manifestaziora etorri zareten guztiei, bai eta modu batean edo bestean gure alde dauden guztiei ere. Badakigu egoera zaila bizi behar dugula, baina borrokatzeko gogoa dugu. Eta ziur gaude denok elkarrekin borrokatzen ari garela, eta Gamesa Agoitz ez ixtea lortuko dugula. Hainbat egunez jarraian koronavirus kasuak berritzen ari direnez Nafarroko gobernuak maskararen erabilera erregulatuko du. Larunbatean 34 kasu berri erregistratu ziren bereziki Tutera eta Iruñako kasuekin erlazionatutakoak. Eta 3 kutsatze berri erregistratu dira, bat Lizarraldean. Hauen ingurukoen kontaktuei PCR frogak egiten ari zaizkie.
Tuterako ezkontzarekin erlazionatutako 2 kutsatze berri erregistratu dira, denetara 36 positibo daude. Eta Iruñan 21 kasu zenbatu dira. Iruñako eguneko zentro batean kontaktuak ere aztertzen ari dira. Igandean, Nafarroan 14 gaixo zeuden ospitalaratuta, hauetariko bat zainketa bereziko unitatean. Zentzu honetan, zenbait komunitate autonomo maskararen erabilera kanpoan erregulatzen ari dira. Nafarroko Gobernuko Osasun Departamentua konsulta teknikoa egiten ari da eta baliteke aste honetan bertan derrigorrez maskara erabili behar izatea kanpoan ere. Une honetan, Katalunia, Extremadura, Andaluzia, Aragoi, Asturias, Irla, Balearra, Kantabria eta Murtzian derrigorrez erabili behar da maskarilla kanpoan ere. Navarra Sumaren euskararen eskaintza murrizketari aurre egiteko Iruñako guraso euskaldunek herri eskola sortu dute. Elkartu, antolatu eta martxan dira jadanik datorren ikasturtean beren seme-alabei euskarazko hezkuntza bermatzeko, baina herri eskola abian jartzeko euskaltzalen babesa eta laguntza behar dute, diru bilketa kanpainari ekin diote. Euskarazko eskaintzaren murrizketaren aurrean geldirik geratu beharrean alternatiba eraiki dute Iruñerriko hainbat gurasoek. Herri aurre eskola martxan jarri dute euskara eskaria agerian utzi eta beren seme-alabendako euskerazko hezkuntza bermatzeko. Eskola irekitzeko lokala topatu dute jadanik Berriozarren eta moldatzen ari dira irailean ikasturteari ekiteko. Horretarako Iruñerriko euskaltzalen laguntza eskatu dute. Alternatiba honek sistema publikoak dituen baldintza berak izatean nahi dugu, bai hezkuntza kalitateari dagokionean, bai langileen eskubide dagokionean eta baita familiek ordaindu beharreko kuotei dagokionean ere. Euskara ez dadin eliten pribilegio bilakatu azaldu dute. Diru bilketa itxulapikoa.eus crowdfunding plataformaren bidez egin dute SOS Euskara Iruñan izenburupean. Haur eskolan parte hartzera ere dei egiten dituzte interesa duten Iruñerriko beste guraso euskaldunei. Nafarroko Gobernuak Instituto Navarro para la Igualdad Nafarroko Berdintasunerako Institutuaren bitartez eta hainbat gizarte entitatek elkarren arteko lankidetza berriztatu dute emakumeen mutilazio genitalaren prebentzioaren arloan proiektuak gauzatzeko. Emakume elkarten lana bultzatu eta sustatzeko eta emakumeek eginiko kultur ekarpenak zabaltzeko. Gainera hitzarmen horiek berritzeak aukera emanen du foru erkidegoan sexu esplotaziorako salerosketaren biktima izan diren emakumeentzat eta haien seme-alabentzat behin-behineko ostatu baliabide bat kudeatzeko. Hortziralean Kondestableren jauregian saria jaso dituzte udalaren zure konparsa atera marrazki eta eskulan lehiaketaren karietara konfinamenduan saridun izan diren aurrek. Bertan zituzten zain Iruñako erraldoi eta buru handien konparsaren irudia duten askotariko produktuak. Konfinamenduan aurrek 200 marrazkitik gora aurkeztu zituzten aizia denbora sormenez eta modu divertigarrian igarotzeko abiatu zen lehiaketara. Iruñako udalak zurekin, zure etxean, lelopean egindako jarduera eta proposamenen barruan. Lan horiek guztiak Instagram sare sozialeko profilen bidez kudeatu ziren eta argazki galeria batean egon dira ikusgai, vbikoitza.pamplona.esen. Horrez gain, hiriko artxibora eramanen dira laizter. 11 haur saridunetako 9 bat eta 10 urte bitartekoak kale nagusiko bira hurbildu dira gurasoek eta tutorek lagundurik. Enrique Maia alkateak sariak eman zizkien. Honako hauek ziren sariak, jostailuak, txukun gordetzeko kutxa, katilua, planoak, txanoak, bizkar zorroak, kamisetak, maizapi individualak eta irakurketan trebatzeko liburuak. Orain zehazteke dago Iruñako udalak emanen duen sariaren bigarren zatirako data, aurrekune berezi bat bizi ahal izanen dute haien personai gogokoenekin eta hala lehiaketari buru emanen zaio, konparsarekin argazkia aterata. Pintura eta eskulan sariketak ez zuen norgehiagoko izaerarik eta sariak parte hartzen zuten profilen artean zozketa eginez esleitzen ziren. Astez aste, 4 astetan, horrela profil irabazlearen familia unitateko haur guztiak ziren saridun. Lehiaketak irudi asko utzi ditu kartoizko tutuez edo Eba Gomaz egindako erraldoiak, jolasteko eraikuntza piezez egindako udaletxeak,
plastilinaz edo pixel art teknikaz egindako figurak, kartoimean egindako konposizioak, koloreztatzeko zaldikoak, kiliki ebakigarriak, irakiteko pastaz egindako collage eta etxean egindako kukiak apaintzeko konparsa personaien figura bestea beste. Hori guztia hiriaren ondare dokumentalaren parte da dagoeneko, halaber, herritarrek koronavirusak eragindako konfinamentu garaian zituzten denbora pasen lekukotasuna utziko dute etorkizunerako. Onerako siesta bat egiteko oso lasai egon behar duzu. Lasai egoteko beti, zure aseguruak Laboral Kutxan. Metro eta erdi elkartzeko. Sintomak badituzu isolatu etxean eta deitu berehala osasun etxera. Mantendu distantzia eta ezinezkoa bada. Erabili maskara, eskuak maiz, ondo garbitu. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Lantro bana grela ustede. Lantrosko. Baina bizpor gaizadra. Onki guardatantigunak. Gore tesoroak. Erronkariko gazta. Mendetako altxorra. Pirinioen fruitua. Etxean etxeko produktuak. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Reino Gourmet. Aukeratu Nafarroako produktuak, onura zuretzat, onura gure lurrarentzat. Etxean etxeko produktuak. Gobierno de Navarra, Nafarroako gobernua. Reino Gourmet.